dut etorri ala, Edgar Kaina mamardin jau, Nik baita ikartu edutxun. Nik baina magnesio hartzen jat, Mai Carmen ekarretako. Nik arrozko letxea olak edune eta nozeka, bueno, gaur, montaina errusan ibiliko baitu baina ordubeteko saioa naizi. Bai jauna, jarri sumarioa apiñon guatzen. Venga, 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 emare hurra! Aurreko azkenak alian zen izan, hiru peligrosa haue, kontuz frontoietik anateta gabiltzeta arro-arro, zentzu dia, artekariak! Bai, jauna! Aur, aur! Kupela, kupela, sagardoa, notela, hemen txain zabila izango ikeu, Julio. Hoi den humorean eska. Nola Julio, Julian? Julian da, Julio eta Asintxio. Julian da Asintxio! Asin ostiak ikusiko ditugu. Bueno, asina beko herriako panda, pata, sopote, soputi, lanak hemen izango nela. Argi egin gaitu. Tapio onza, a ber, hon izena ondo esate den. Azkar gorta eta bestean. Nasta bat. Ike, arrozko lexe hartu zan, bitiarko, bai. Bueno, eta bestia zeintu ditugu, na eskola jak, aurreko astiane. Hemen izan zia, lau, fenomenua. Zirina gora, zirina bera, ez galdue, askola, ja, bai daixe. Bueno, eta hau, kontuz, ni bazpare atzo jatzen beratu nun, gai jartzen dia, eusen leko telebizua, kontuz, zibilia, gai jartzen ez per nahi. Bueno, eta etxeko nizona bakit, eriz magoa mentxe izango dugu berat truko giten, eta gure hiru fenomenok, Julio, Andoni, eta Sekundi, no. Haizik, txalo beroa! Bueno. Oizanak esan ditunak eta gehiago gordeta dazkaunak. Bakitzezin batzuen gelditu hemen txastea Finlandia! Bai, jauna! Bueno, nabarmena geldituak izanetan txar amorratu gehala. Beste ez zertan hona izango aitzen da. Ba, beste gozatu da hona geha. Bueno, honea tortzen genen bakizu eze pasatzean ez da. Gonbidatue aurkezten deula. Eta inuzio deseatzen nengo izate horretxen zeina jaketeko. Eta esango alden ba. Esani? Hau den txotxola, banik esango jaba arro asko gainea. Gaur gure era etorriko ja jolasitea Urko Aristi eta Saioa Martija! Horri olako ineska guapan hartzen ondo morintzake ba, eh? Eskerrik asko. Gertu gare azkenean. Bai. Urko, aurrekon zet horri zinean, manaz, bazapanak egin, turroiak egin. Bai, etorri orduko, ate hortatik sartu orduko lanean, jarri egin juzten. Hortxe, mahatxaleak egin, inigo agirrekin batean. Bai, landa lan. Nisaio batzen nahi turroiak egin etorri zala, txokolatezko turroia huia antzula. Izaneko harri jarki pasaren nun, parrandako eguna zan, egun berezila zan. Baina, hola zertu linioteko, den ba gutxik egin nuen, geodanak parranda juntzen jaten. Baina kontatu barren gaude hori da, bakarren bat publikatu eta reintzuten. Zaiu batzu? Nik ez? Venga. Kontateko izuden nik. Kontu bat azikina, geho. Julio, Andoni eta Sekundin notortu ginen aprotxetuko dugu. Vale, hori ona. Geho, bestela, mikrofono kendutako nola, bajo bajo kontau. Txutxu mutxu. Of the record. Oi. Bueno, ba, Urko Aristi, da honeko oso ezaguna telebistan, egual ditan gizona hemen txeku sekuena. Sekuen asmatzen ez duen kankai hori, eh? Zer lasko eskerri gara. Oi bizioi! Oi bizia goitzea. Larun baten taiganden lan egin, eta azte guztin jai, bapo. Eharki, eh? Ez, ozinke jatu, gaina bakizu da, azte burutan, dauzkati irun eska informatiboan zen, baina zen guapagoak, saioa beha, gero Sara, Gandaraz, eta Ana Ramos. Euskal Herri erdiaren inbidia, nahi zer duzu. Baina zure bai gizon guapaskokin lanen ibilitako, azea, eh? Andoni izburukin bertatik bertaran ibilitzen jan, erreportarin lanetan. Hombre, guapo, geho, Alex beha, Alex Sardui beha, jatorra bai oso eta graziosoa, eta baina guapoaz nue, banik esango, eh? Bueno, etxako mokua, oire nik enuk esango igual. Ez du hortarako ez dizetak ez jatzen. Mago askuak bila bai, aitzen bai, atemen dikan musu baina bakoitzak. Eta, bueno, lehen dikan ere ez haute genula, eta saioan eska guapa ere bai, zesango dugu, azte bukaratan lan eki hula zuek biziziate zuek. Bai, hiru egun lan egin da, tingeak ejatu. Gara esan dezu garri gandia bezala dela zuetzeko. Bai, oi da. Azte lehena larun bat eta azte arte gandia. Jarki nabil. Baina bere ere bauka, ez duek hortxe juergan zaudeten bitartzen azte urutan etzete asko akordatuko gu formal etxia jun. Juergan, gode genduke, o teatro haitzen, o teatro haitzen. Azkena sarro dira, tentopatu ginen. Egia da, noin hori hartzutan egon.
kamarakin sardote iralanea junta, zeinago mozkor-mozkorrinda. Gure aitzi bergat mendia, hombre. Patxaran, programa salbatu zigun, kaskartuta zeban horrekin asizan, ba, urduntxe ere, astakerik izaten da. Ba, egia da, egia da. Ba, urdun unia izango zan da gainea. Oin dela, bi urte hori izan. Bai, asko egoz gehiago, bi urte izango da, bai. Bai, bai. Ai, ama. Zuek eharki pasatezu, pasatezen dute. Bai, bai, falta motatzen ditut, gara jai, ez pentsa, jefiri, izango dugu mendik, abe. Bueno, kotilio gutxiko egu bazparez, eta git urko ze gehiago kontako, nik hau hartaren ez. Peligrosa dator, peligrosa dator. Honea, aktibidad, aktibidad berde. Venga, venga, venga. Jolaz pixpizkatitza etorri gara, baino, lasai, prepatzen gehan bitiarten, beste gure aurreneko gonbidatoi, sarrera emango iuta. Hemen, karrasika bat ematai da, eta gindun dia idia. A ber, somazte zuen zintu dian. Zuek apustu zalek altzeate. Bueno. Bai, beti galdu. Bai, baina hiru zuen apustu. Ez askoik. Indako urakeo galtzekotan, obe zeitea eta apunto. Oie egie, nire naizalea. Frontoietan apustuk eta kontrolatzen dituenak baldakizu zein lien. Azteka dira. Jo! Onda ikasita etorria. Lezia ikasita etorria. Naioak ebatzekin baino egia izudia. Baizik eta nik guni bintzen aurten ikasi dugu artekari zer dian. Nik de hecho uste nun artekari jak ziela, baina artekariak. Bueno, ba, guk 1008, bai ez artekari gizan. A ber. Martín! Xe Martín, unao! Xe Martín! Xe Cristo, kakaitik izan da guztua txontan, o? Da, guztua, que espectáculo, que maravilla! Zazpi kilo bazare gutxinez? Bai, berrota mar. Homanan, inbirillare bazio, gemendikan, inbirillai keharrila! Iba uste ite mendigo eta alpera alperrik indekela, Ok, ez ditu jateko, beneno soituk, oi janezkeo, akao. Ara beste, ara beste, ara beste, hau jateko ditu, motxe. Ok, ez ditu jateko, beneno soituk. Hau esixauri ditu. Ok, ez ditu xixauri ditu, beneno soituk. Hau jateko ditu. Beneno soituk. Baina zein arraio dituen hauek? Artekarik. Estarrin Beotibarko Frantzisko. Beste estarrin Iruretagoiena hirugarrena. Eta azken estarrin Patxi Pekeño. Danari iak nola jartzen diotzen, ba uste nuen artekadillak. Artekadillak, aixkolatillak, ebalazkau. Hoi da. Aizube pareja, zuekun altatea urten sagrotekin, ja, estrenatu altatea. Oindik ez? Oindik ez? Ez egiten, no. Hoi, konpondu behar, adau, gu gure sardotegia gombidatzen zaiteo. Julia, gaxintxio, pasalarrea! Que hai, Rubias? Que hai, Rubias? Rubian, Julio, deitu zu, barkako jatzu. Ba, barkau, tado, barkau, tado. Eta, enteatu rein, emakua. Izalde kasekin behero. Apretxatea, musu pareatu, mai, txako, zeu, zeu, zintxo. Lotxatuta dago, giztona. Ez que, no, horretzute nahi, zau. Bien, bien, Aristi. Zemot gea? No. Ego ez ziesatzean nien ez tegazmatzen, eh? Ipar rekoazertun da, nene, naiko dan. Ordu nez, kau, ez, ba,
Zuek, zuek eixo asmatze zuek notizikinta, eh? Bueno. Bueno, aurten, sardote irazun behar din, goñi? Bai, bate. Oi, konpondu behar da? Bai, guztan dugu aztizketan sardote itxukun baten, hasi beharko dugu ez zehozin sardote itxukun. Azte honetan ezin dezu eta, launa goltik dezu eta. Honena, asten zehar izatea, eh? Bai, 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 bai. Afaimen dimenez, erren Herriko mutiltzarrak tala, juten dia dara, astertetan. Saioa, bakizu, eh? Ligatzeko, aukera, bikaina, guain ezin jukat jazuteko gara. Saioa, bueno, pixka preskatzeko tragon bat hartu bat. Naiko etxen, naiko etxen, naiko aurreko temporada hemen txe, zen muzuntzen, Julia, no zuen? Bastante ondo, bastante ondo. Bai, bueno, zuek bila etorri zinete eta gombiatuk, bai? Publikoa etxan animatu eta kaja gutxi atea genuen, baina, tira, bastante ondo. Ez zuten ordain, du nola ingo dugu. Ez altzen ordain. Ez altzen pato. Baina, nola ze, gombiatu altzen den, ba. Hombre, eh? Ez que, nola kobratuko jatu espaldin ma bako kaja registradora, ne usi. Registratu, burun, inbiardeki, registratu, txak, txak, registratu, hoste, ja. Burun apuntatzen batezin etik usi. Tizta, otzatzen, zarrotula hori, otzatzen. Bueno, trago bat hartu beharko dugu. Ya, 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 zer da hau? Zer da hau? Zer zin, nabez da dut bai, hau ez da horreko azteko sardua, Jesus Maria jango ikua. Nabez, jozu zehau ze, asko sobia. Obia? Ara, baina, hau, zehatu zegoen ba. Ara, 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 ara. Baina, kieto, ei! Beteko, baldea. Iepa, ei! Txinua barru, txinua barru baito, ei! Para, para! Bueno, iba de yo. He dicho, se os ha pasado. Sardo, aprieta. Oye, Urko. Digo, de ata, de no. Ahí tú es. Pitorrito, ha bastante hondo si aquí. Ha dicho, ahí, mendic. Bueno. Aurreko. Zea, sardo diferente. Bai, igerri jozu, igerri jozu, se os ha rubia. Zea, kupela non du ba, edo. Ez, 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 ez. Aurten sardo boletia, gau. Hemengo zaharra egin, eta gehore aldia do... Aino? Aino? Ah, Rubia, gizan, Eta ego, eta ego, eta ego, eta ego, eta ego, eta ego, eta aldia tolarian da gau, tolaria. Zate tolare daukezu beba. Tolaria berez, ja gau. Aurten, demostrazen joan zaga, xintxo? Ba, ebitu, nausi, apuzuk ia zapatila jendia, ebitu. Ba, zapatila ez mendia eta gute altzate. Ez gutxi. Altuz, eta nor, paze, eta hola, markak. Oain ingot. Guketxua eta legea. Oi, krampuia jarri, krampon. Ha, ma. Ola, ola bertan, zugmu eta zaninua eta dan asko ze gozo bateatzea. Eta, Rubiak, igarri, jo, sardua, jaurten beste gorpuz bat, eh? Bai, beste gorpuz. Ez da, hain garratza, hain garratza. Zapatila garbi gengotegia. Ola, ola, beste zortzio eta ordu egon da, zertakoa. E, zintxo, ondo egin. Bitu, bai, gantzak eroitzen nahi zaizkin da, usin. Ba, altxe, itzak, beste ipotzi, itzak, itzak, itzak. Hau, bitu, zuba gantzak itzotzen. Ez da, buzu, zatze galdi, ez da ikusi ere nahi. Bueno, tajateko zerrei bat dago. Ba, txo, zipikatu nahi aldezue. Pasa, pasa, ez talde honta. Pasa, ez talde honta, hola, tak. Hola, xe. E, lasai. Lasai, harri, antxo, ze, janta. Ha, zintxo. Ipatxik egon nua dike. Oh, naparrokoak, seguro. Naparrokoak, seguro. Gultana genero ona ebitzi dugu. Ah, naparroko aldi maz, seguro. Genero ona, harri behaldeku bat, eta jo, eta inguru. Ja, seguro. Zurti hori hone, txarritxura eta goxua, atzen izkile, txolo. Aike pratu dagoa, eh? Ba, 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 no. Aiki perra, ba, baino, zera, bakalau takua nundo hemen. Bakaio, takua? Hemen ez du bat ebakaita. Eta tortilla frantzesa? Zer nio, gurezaio, tortilla frantzesa gartzen. Bueno, bueno, sakene, gizte, sakene. Tortilla... Francesa! Adios! Ei! Bakaio! Bakaio anuntio! Arazo bat izan da, nausi aste honetan. Arazo zin arazo? Bai, betxu, gu izea bakaio akartze joan zea furgonetako mutila, noruego deitzu jatena, apustu ingen duen bengon. Obsen. Bai, apustu ingen duen aste honetan, ba, aste honetako bakaio guzea guztia, kargamentu guztia, palan jolazten. Baina, palakin jolaztu garen, bakitzenekin jolazten genuen, bakaio usekukin. Isiliko nahi! Baina, galdu inu nausi. Hau, ze jan behar dio aste guzti lentexak? Ma, mukik, igual. Isiliko nahi aste ja! Bai, aurreko aste naragia, txuleta honi daizun da, josan naragia. Ba, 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 ba,
Ni aro italia bai naiz. Hau ze hoita, kangurua. Kanguro, hau ze leite egarri jagoa. Kanguro, erra, gara, xamur, xamurra, eta jateak guanet. Neorra, bai ez. Itxua edo gainta. Asintxo? Ze. Kanguru hau zutzen zioko sopola ramatik, mute? Jorba, baina eske leheno nahiz da golpe ramaten, sutan, baina eske azte ze haitzein, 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 haitzein. Oie, teo jateik, asintxo, behotu zako golpea ate maiok. Hone, jana horretik, vale, golpea maiok, gio vale. Zehio horrekin, eh? Vale. Ai, kontu, asintxo, asintxo, asintxo. Bitartian, bitartian beste trauska hartu gotu, eh? Ruleta, ruleta, ondo zio, ondo zio, a ver, ruleta. Ruleta, zira da, tragua gehiago da. Ruleta, zein jokatuko? Aristik igo. Aristik, pasa aurrea. Aukaritzio! Bravo, Aurena, eh? Zei gola, gola, gola! Izane, hemen aztea... Erruleta inoxidablia! Aritzi, presta lao! Gira da, rengo, eh? Naparro hortzik jo, eh, jarri Hoixe, tokatu zaik. Abarruxatu. Atzo, jetxi bera. Vale. Izan egon, torri honea, Aristi. Erke, bueno, sobria tokatu zaik. Bai. Oan, barru da hona letu ingo du. Jarri beronduan. Bai, jarri hemen, jarri hemen. Zaioa, Martija, haulo haxe. Atea sobria. Albiste gitako gobeto lehitzek. Bai, behar letu txala letrak. Ze letra dia. Ea kutsi. Zeta. S, T eta A. Oso ondo! Letra hoikin, asmatu beharko zuen gure panelian don esaldia. Eta asmatze bat zuen, azafatua, mekaben... Asintxio! Asintxio! Torri ari honea! Benga! Ari, ari panelian! Letra hoikin! Ari, ari! Gide lagunduko izuta, ber! Zeta! Zeta, S, T, A! S... Hor, asmatu beharko zuen esaldia! Zesta! Oain, abertu bian letrakin! Saliteako batu! Atzu eta zarudei, lehen lanin, lau launentzako bazkateago apatea gratis, de balde, doa! Ebengoa baino behi, izango alda? Ez, gozako zaiba, obia, eztia! Hortxe, letra! Pista egiz alda behar. Pista, bai! Pista emango izuet, pista emango izuet! Ez aldila, erantzuna ba, eta galdela izango litzake, gamberro zikinak! Ha, Finlandiakoak. Ez aste bateako, filal, fia hostitxe inola da. Zor neusio, hain dani momentua. Oida, oida! Ja, beti, oide, inutin jabe. Hora, oain, erne, oidia letrak, oain, oita amar segundu azkazu ezmatzeko, bai? Bai. Demora! Oi, arrak, kokurruko indo. Letra eskatzik balda aukeu? Ez, hemen, ez toz eskatzik, trago eskatzik balda, ez, oikin, erresa da. Bai. Aher, gamberra hortiak, ze etxate, nien ze hortatik eaten. Ze. Zahar dute imunduko esan. Ze, hosti. Ze, hosti. Aiz, zate. Baldetik eaten. Aber bai ikusten, hori da nerantzun zuzena. Ze hosti. Bete, bete. Ai, txintzak, txintzak, aizte. Aize ate. Baldetik eaten. Baldetik. Eaten, bai! Bai, aizte. Aizte, aizte, fenomeno. Gaila, ondo. Oso ondo. Egon dira esmatzen baina asko zobia! Dio! Artane ondo, eh? Ze hosti aizteate baldetik eaten, earki zori honek! Eta baldak zeze irauz izan, lau launentzako, Hernaniko altu eta sarot egin, bazkai bat, hemen txagatzen! Muxu, jenama du baino, bai! Eman, eman, edurripe! Nei, bai, eman! Bueno! Dio, pikatzen dira dira! Dio! Bueno, dio! Zerrik asko? Zerrik! Txikirate badu zuentzako, rea botxiki bat. Lenguaztien, Jesukristo. Ba, Jesukristo, nata eren lenguazten. Baina, humilatea deu. Krampu eginta, sardo, asko ze, politia, guago, urten da. Ike harritia sardua. Bai, rea lo zuentzako. Ez horre asko, estikatezko. Oso ondo. Estimak eta da. Ez horreatik. Asintxo, zer dira hemen. Ez da dira, gran kanguru bai golpi eman. Ekar, zarpa bihotuta. Bitartian, etorri, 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 lasai. Oain, kanguru okratu behar duta. Artu basoa. Arri basoa. Arri basoa. Beitiko laino, eh? Ola, eko, eh,
da beti gora la gozo. Artu zaila, gutxita maiz izate hau, bakizu. Bueno. Aurten, nari izpizetik zek, xala polutia gaurten, Bai, baina hau izatea hola, ba, gustoa, tako kolorea, eta, hola. Ik ardu, anatio igual. Bueno, sardoare, bai, aukera. Bai, Bueno, aldaba txikikoa. Aldaba txikikoa, Oño, hemen pruzi egizien, Ite hotel guri, horrek. Ja, jarra. Buh. Asintxo ikusta aldezu. Asintxo, zea bil? Plantxakin berotzen, aragia. Me kapin? Baina zea bil plantxakin berotzen. Rubia, oi, gehatu oi, bestela kibraiko duka. Zea bil? Plantxakin behotzen, hausi parrika zutekarri. Ze, Kristo, plantxakin nola behatu gebe kangurua! Dana, gileorten gozai! Nola azleortuko aba, betxu, trukoa daka, betxu. Baina hola egosi, goe, kangurua egosi! Ah, egitza. Dios! Oain, junai, Australia beste kangurua zen bila, nekabin dio, inut, ila! Inut, seizak, seizak! Seizak, seizak aurre! Itzazle hoia! Ez da itzazle hoia... Pinguinoa ere ez da ba! Oso polarra! Likor del polo! Ezin azmatu inabil, Xavier, zuk esan berko didazu! Morza, Mikel, morza! Fokita izan ziteken, zalken... Fokita farfan aritzen dan bezala, baina ez ez. Morza dan, morza da. Ara txaldeon jaun andreok, hauze duzue, txampionza, Mikel Olazabal eta Xavier Azkarortaren tartea. Zer, Xavier, ordenagailua zertako duzu? Mentzeari naiz zateatzen zitzaritokik. Tximazen nengoela, orduan erakutzi zidan zitzaritok aizuzen ere zateatzen, eta aztero-aztero aritzen gara zateatzen. Ba, zateatzeari utzi eta bideoa jarrizu, zato. Endia. Guzi, itzazondoko merkaldeko irudiak ikusten ari gara. Ikusten dugu fenguitzarekin zendo eta arrokeriari gabe pazilo ez du hortatik pasanaian dabil eta... Onda mendia, jaun andreok. Ezkerre galetik sartzen hori kontuz, eman dio... Hortago fenguitza... Eman dio... Adio! Eta... Eta ez da hor geratzen hori... Baina, lantokiko onda mendia hauek ikusita gero... Azte hontako emaitzak ikustera jo beharko dugu. Azte hontan ere, Xavier, sorpresa ugari izan da. Trintzerpek bat, konstruzionez, zukiak, utz. El, utz, zalezianos, iru. Emaitza hori, aipagarria, Xavier, zalezianos taldea. Zalezianos nik uste dut oso talde indartsua dela eta kontutan izan beharreko ba. Aspiranteak dira. Bai, beti hor geratzen da, hor goi partean, baina, bueno, ez da gutzi egiten duena, Beste emaitza bat, Aston Villak, bi, Glasgow Rangersek, bat, Aston Villa dabiltza oraindik ere. Aztoa galdu eta Aston Villa. Bai, Glasgow Rangers ez dut ikusten aurten oso indartxu, ez. Bestetik, bezindariok, bost, grafikaz legazpik. Bezindario edo, esaten den bezala, auzoki degoa, ez da? Bai, ni presidentea naiz nire portalean, eta esan dezaket oso lan zaila dela, eta bost eta utz irabaztea grafikaz legazpiri, ez da hauntzaren gauerdiko ez dula. Beste emaitza aipagarri bat, esan beharra dago, Salernitanak eta Juventusek utzean bukatu zutela. Bueno, italiarrak badakizue beti katenazioarekin eta utzaren bila ibatzen dira, eta askotan lortzen dute. Atzelari zaleak dira, italiarrak ez da, Xavier. Bai. Eta azkeneko... Azkenea, zuk irakurriz, nik ez dut ikusten ongi. Bai, nik... Ziriako arraindegiak. Bizigua oso bizi esaltzen duten arraindegia. Bizigua orain tarifan dago. Hemen ez dago bizigurik. Ez dago bizigurik. Eta tarifan, bai, beraz, area joan behar da. Orain ere, Xavier, majo portatu zara. Zintzo, ekarri duzu
Zubenirra, zer da hor daramazun trapu hosti hori? Ez, Mikel, hau ez da Zubenirra. Honekin Txibazen nengoenean Mexikon honekin lo egiten nuen. Pijamari gabe, balantza beti gustoko izan dut, eta hau ez da Zubenirra ala ere. Zubenirra ekarri dizuet Txibaza. Xavier, barkatu eragozpenak, baina Txibaza ez alda, whisky ingeleza. Abai, probatu egingo dugu, ea gustoko duzun, Mikel. Lazai, hori da, lingotazoa, bota idazuna. Bai, zehose beharko dugu, Champions-agatik, Mikel. Topa, Champions-agatik, Xavier. Bueno, eta denbora ligaldu gabe, gehiagi luzatu gabe, azte ontako kromoei errepazoa emango diegu. Azte ontan, protagonista, jokalari itzuziak izango ditugu. Itzuziak. Ikusteko zailak direnak. Asko izan ditut nik nire taldeetan itzuziak. Laugarren postuan, Xavier, ikusazu. Palmera pastelera bat ematen du, baina ez da palmera bat. Balderram, oso itzuzia zen. Eta, bueno, oso gogoangarriak dira Mitzel eta Balderramaren arteko toketeoak. Episodio bat, bizi izan zuten hauek, ez da? Oraintze ikusten ari gara irudiak. Oso irudi ikusgarriak dira. Nik uste dut Mitzelek jakinei zuela ze alderaka kaltzatzen zuen Balderramak. Eta zenbateko kaltzoa zuen, ez da? 45 bat, 42, 36... 23 nahikoa nik uste. Kalibrea neurtzekotan zen Mitzel, orduan. Hirugarren posturako beste zatar bat egitu dugu. Aukale kantoian gau erdian azaldu ezkero, komeriak. Komeriak, bai. Bigarren posturako beste kolombiar bat. Denetan zatarrena. Hombre, rene egita. Egita gaztea. Oso atezain kuriosoa zen. Kuriosoa. Ez dut ezango ona, baina bai kuriosoa. Eta gaurko rankinean, lehenengo postuan, zuk azki ondo ezagutzen duzun. Jokalaria, Mr. Proper. Dertizia, jaun andreok. Dertizia oso jokalari garrantzitsua izan zen Kadizen. La peña biribiri eta... Eta txitzarreroekin ere. Txitzarreroekin eta oso lan bikaina egin zuen. Baina nik uste dut oso farreroa zela. Nik uste dut ez duela lanik egiten zelaian, baina saiatzen zen. Eta honen bestez, azte ontako kromoei ere eman diegu errepazoa. Jokalari zatarrak, jokalari ezanguratsuak, baina jaio zirenean zibuela un murzielago eta horrelakoak esan zizkien. Ozakilek. Oso ondo hitz egin duzu, Mikel, oso ondo. Oso dokumentatuta ikusten zaitut. Artzibo lanak egin ditugu eta orain, Artzibaz lanak egin ditzagun, Xavier. Honen bestez, jaun andreok, azte ontako Champions-ari agur esango diogu. Champions-aleok, gozatu! Nere, zu asko gustatzen da zaizu. Bueno, earki ote hemen pixkat sofan patxaran, ala. Bera, gure guen datorren gubiatuak ikusiko baliz duela sofan patxaran eseita, soka baten lotu eta enda baten emango liztuke bere moto akuatikak iso baten. Hain ere, idea iketan eman, behin indagareo eta nahikoa, bazpare isilik joan, beste laukurritu jozaieta. Izan ere, Finlandiako gure bandako bat, Asimunia, inezak ere zauten zuen, bueno, honek egiteu surfa, patinetea, esnoua, bizikleta, motua, denetik aniteu. Eta honek egin izakik sofare zautuko luken honek. Baina, gaur, gaur, aste honetan probatu barko, aurrekon piperrintzun da, aurre Asimuniai! Pasadarrea! Asi, bizian gaizu zen, nune biliaiz? Ira, on, ira, on. Ba, mitxe, aztea eta aurrea, beti dezela. Baina, baren euken, aurreko azten kalin izan, markatu. Norua juteko. Entxeko lana inda biadu zen honda. Hori, hori, nahiko zarren genu, nahiko zarren genu. Norua, Finlandia nastu ingozan mapan da, karo, norua da Finlandia. Ingurundarela eta. Plan boro bila, plan freska gara jaba ebintzat. Urtarrilen, zara jutia, norua gara. Han elurra nio, hemen baino.
Bai, bai. Dena, negoziatu behar dut. Era, egualdiko, nola, horre, di, eske, aprobetxatu behar etorri dela, te negoziatu behar dut. Ze, geho behar luzitzeko golatu handi zein jartzeizkio, aristi. Eta, geho behar antxe, ha, bost metro golatu harrapatu dela egeldo honetan. Zein esker, eh? Golatu garrapatu? Komisio txikin bat, o... Zuen iragarpen egin ezker, da gula. Ta saioak da notizia, eman? Gaina, bai, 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 Aizu, Asier, zuri ze ezazu okurritzen, ni pentsatzen, honez, gu etxe aiatzen ginen, moratoiez josita. Zu nola aiatzen zinen, eskaiolatako deskuentu eukiko zen honbak gutxinen. Lila, hola, moria guiti bera aiatzen nintzen. Jan da, jan, hori da, eskola ikonena, beti alesiak guzti dut, eta bintzen. Epe lakartutako izango zen, nion bai, dino. Bai, makina, bueno, ni neu zorionez, hainbat, hainbat ostiago hartu ditut, baina hausi, ez errez, baina korrelako batzu, badaude hola, argi jandakoa, hortikan el hombre de cristal ditza nio. Osa, imaginatu, zenbat aldiz hau zio teitunarek bere atalak. Asi, aztontan diego bat, lego, etxiko lanak indalituzu edo. Bai, bai, hain zuzen ere, ba, bueno, ba, nik uste, irureunda marrek dazkan, esan dezagun, ba, kilolari trebenak, ba, pilatu inditugu. Eta rampan jarritugu aiek algarrekin jostatzen, gero, ba, bueno, erronka gitxea botaiate. Bestelako retotxo txikin bat, baina bueno, ikus ezin. Ikus ingo dut, ikus ingo dut, a ber. A ber, a ber, zein egin ibilian. Iei, gora, gora, auskalden gitxestek. Iebla, amodeliak. Bueno, sauzko ondartzen aurkitzegea, rampan hain zuzen ere, eta rampan zeitea patinatu, hainbat gauzan arten. Eta hortako, patinetean hausi deun, bela etxe garri deun. Bere albom, patillotaz, bizitetan hausi. Bestian, replika mango dion Igor. Albuan pestu, mendiko nauzi, ardi guztin, beldurra. Eta bestia, bueno, panda, saltza guztitako osagaia. Zertat horri izpan da, oan ez egin behar digun. Giri lautz, eh? Abestela alperri, egin bakarrik izin da eketa. Bueno, baitzazu egaldu, jarratxan Finlandian. Bueno, ez baitu du lautzikoa da. Ba, oso zege jo, eh? Ezken ikusteko lexeatzen, ha? Aurrea gore, asmoa badeu, sakontzeko pixkaz, bakoitza bere arluan, jaiua dalako hor ikuste du kontestu jakin batian. Baina gero jungo behan mendia eta portua eta zea eta bazterrak mila eta zakontza pixka. Eta guen beste bideo bat aldo berrize. Ba, ba, honek jarraitu ditu, ba, zera bakarri duzten da, azike hortxerako zituzten. Asi, guen deste ikusingo geha. Gero arte bat, urrungo aste arte eta guen bideo ikusingo dugu. Gatu, gatu, ikusingo dugu eta bideo, eh? Aderba, hola, hola, hola. Hostia, hasta que ya tienen esta de sí, ¿eh? I'm not a man, I'm a coastline. And you can tell me you can fly. Hostia, ¿eh? Suku batea, tía, rampai. Osea, etxetik ari nigo altzentilo ikusi gara, baina hori... Ipanda, txoua kristona izan dek, eh?
Eta ni Circo del Sol ni leche. Hola, junda. Hola! Hora, argi, argi, honek egin berdiketa. Ez da galdo, ez da galdo. Iria, ena, bai! Ni artian, lehenu agur, iru gurpi. Venga, la hostia, ematio, kiki. Mariketa hostia hori, ematio. Venga, ba, zoze egin berdiketa. Dana, gire xe egitxu, be? Dana, gaztua nahi ten, dani, gaztua nahi gabe. Karxak hori da. Hemen bendana da, gau politia! Magu bat politia eskua eta guapo esko bat, gau! Aurre Eriz Magoa! Ondo! Ondo, eartu! Hemen, hemen, hemen! Eskerra zuke karta batikan, eskertzen da, eskertzen da. Bakiztu nik magia egiten dut, olako trapu berde batekin. Bai? Gularen, ontxe trapu berde bat daukau, eta egon magia egin, eta mapak etatzen dira. Roma, kroma izena. Gure mago. Bueno, saioa, zer modu zintu izioa? Osona. Makumia da, eta makumena intuzia. I, zer modu? Txarto. Txarto, bai, nahi zen da gura aldean beti kaliteik, bueno, ez txantxata. Ui, gafama, ui, gafama. Orduan, beti jendia esati, jo, Eriz, baina beti magia zuke egiten dut. Gaur ez du magia nik ingo, baizik eta zuen laguntzarekin zuek ingo ez dute magia, bale? Bestik ganez, orduan nik ingo dudana da, kartak horrela pixka baten nastu, ondo nastutzeko hortxe, eta ingo dugu gauza oso berezi bat. Barajadaka bi kolore, bai, eukitze du bi kolore. Orduan, saiatuko gara asmatzen koloreak. Orduan, saioa zurekin hasiko naiz. Ze kolore uste entzut izagoela, gorrilla ala beltza? Beltza. Beltza. Txarto. Eskarrakin tizia zeuden. Bai, bai, txarto. Urko? Gorrilla. Gorrilla. Nik izan dut. Geizkigoaz, geizkigoaz, bale, geizkigoaz, orduan. Nik jarreko itxuta hauek liderrak bezala edo jakiteko, eta nik horrein jungo naiz kartak ateatzen, eta jungo azeretet esaten gorria ala beltza den. Gorria ez da benen batzute, gorrin linean jarreko dut, eta beltzak izan dut, beltzan, bale? Zuen intuizioa da, zuen sentitzen dezutena izangoena, bale? Saia, zurekin hasiko naiz. Gorria ala beltza, beltza. Gorri ala beltza? Beltza. Beltza. Tau? Beltza. Pentsatu hogeita segi gorri dira eta hogeita segi beltza, bale? Gorri ala beltza? Gorria. Gorria. Gorri ala beltza? Gorria. Gorria. Urko, zurekin, hau? Beltza. Beltza. Hau? Beltza. Beltza. Esan azuzen baki bat, bat, bi, iru. Zazpi. Txikilla, txikilla. Ah, bi. Bi. Bi hauek, zer dira, gorriak ala beltzak? Gorria. Gorria. Zuzantzu bi, bos, bi gorria. Hau? Beltza. Beltza. Hau? Gorria. Gorria, gorria. Aitziber, hau? Gorria. Gorria, seguro? Seguro. Hau? Gorria. Gorrie. Ainere? Beltza. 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 Saioa. Beltza. Beltza. Hortxe. Gorria. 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 Urko? Beltza. Beltza. Ui, bizu gorria esango zen duen, eh? Beltza. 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 Gorria. Gorria. Zu, saioa. Gorria. Gorria. Hau? Gorria. Ei, ondo guaz, ondo guaz. Prinzipioz, bai, bitu, ingo dut gauza berezi bat, aukeratuko dut bitu, behan dakat kartabeltz bat, aukeratuko dut orain beltza eta tokiz aldatuko ditu, bale? Espentsatzeko igual influenzia dakala alde baten jartza batik edo besten, orduan jarriko ditut horrela, bale? Eta jarraituko dugu. Urko, venga. Gorria. Gorria. Beltza. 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 Gorria. Ah, barkatu, hau. Zenbaki bat ezan? Bat. Bat. Gorria. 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 Saioa, ezan zenbaki bat. Bat, bi, iru. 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 Gorrik ala beltzak? Beltzak. Beltzak. Zune idazuna. Oroitu, beti esaten dezutena hor txipintzen degula. Urko? Gorria. Gorria. Beltza. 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 Gorria. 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 Beltza. Bale, saioa. Gorria. Bi kolore dira, inzaila tale da, gorria. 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 Beltza. Beltza. Gorria. Hau dena zuen eskutan dago, urko, venga. Beltza. Beltza. Gorria. Ai, barkatu beltza esan duzu gorritan jarri dira, bai. Gorria. Gorria. Ta beltza. Ta beltza, bai. Hortxe, bakoitzak aukeratu dezute gorria ala beltza nahi zen duten bezala. Bai? Saiatuko naiz, eh? Hau, atatzen baldin badak, kristu nahi zen da txeke. Ego ez, hortxe gure eskutan dago, eh? Erne, hemen beltzak egon behar dute, eh? Beltz bat, ondo goaz. Bueno. Bi. Oie, ondo. Iru.
Iru, iru. Hau hemen utziko du, por si acaso, ba. Lau, bost, bitu, badoaz, beltzak, beltzak. Beltzak. Por si acaso usten ahí da, eh? Ez, du dik ez, baina, oie, denak, beltza dira. Eta ez hori bakarri, bitu, gorria, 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 eta... gorriak, eta hemen txezute sinistuko, baina zehazki etorriko dia gorri, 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 beltza, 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 beltza. Nundu trukoa, eta beltza. Zuentzako, zuek egin dezute, nire dut ez errez egin. Ezkerrak ez da, nire sekretak aukeratu. Baina zuek aukeratu zute, gorri, jabeltza, gorri. Eri, bildur ematen zuia, eh? Baina, gizbeinka, hau ez. Ezkerrik asko, autentikoa. Ez dio bat rugu gara. Ez da rajoteko ni, guza jatze geha, baina dinoz, baina alperrik handala. Alperrik handian gure urrengo zeakin, gure fitxaje berekin, aurreko astene hemen ibilitan, da kesotun bezala urko. Kontu zibili, ai, gaia jartzea ez bai nahi. Sartu, sartu. Gai jartzaile, gai jartzaile, hemen dato gai jartzaile. Kontu zibili, ai, gaia jartzea ez bai nahi. Oie! Bato gai jartzaile. Nere burua botako diat! Nere burua botako diat! Nere burua botako diat! Nere burua botako diat! A ber, ez da inesteko izango! A ber, lasai, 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 lasai gizona, lasai! Lasai honai, ez tegain bestako izango eta! Ja, ez da inorreta zakoratzen, leheno bai! Launtza behar zuten da, nahi izaziaten! Superman, Superman, launtza! A ber, gizona, baina konprenitu zak! Beste garai batzu dituan, hirurok tamarren amarka da! Gaine, hain beste, zera, superare batzuk ate, haituk! Nola, ja, beste surfista Silver Surfer da... Lobedno eta beste Green Lantern da, horiek! Haro, hain ja, este, lehen bezala, kompetentzi gehiokak! Kabi nahi gezek jatzen, ja aldatzeko lekuik gezek hat! Hortan arrazioak, ja dena mobila ibiltzen. Ba, eman soluzioa bezala, bota ingo nauk! Zu, udau zain, bost minutu barru bukatzen duzu zeure lan txanda. Eta zuri bost axola, Supermanek bere buruaz beste egitea. Zortziko txikian, berso bat. Konbenioak ez dituzten ordu estrak sartzen, ta Andrea aizait bazkaia prestatzen. Bukatu egingo jau, aibai naiz luzatzen, inporta ez bazaik utzidak ibultzatzen. Zorionak, udal zain, zuretzako da gaurko txapela. Gaurkoa, Eusko Jaurlaritzako kultura sailburuak jarriko dizu. Beasaingo odolkiaren kofradiak ere opari bat egiten dizu, odolkiak egiteko tipula. Eta el rei de las fiestas, mazorro eta jaietako apaitarrin denarik eskutik, onako opari hau. Hau izan da guztia, zorionak eta urrengo arte. Bueno, nik turno bukatu jat. Bueno, ba, hemen txekarraitu deula, saioa Marte jakin eta urko arizpikin, bai, guztu asko gaina. Guztu asko. Bueno, gaurko hona ezin zuen falta, hor txedazke hau eixeita, hiru errege magok baino ez dauna goien rioa. Julio, segun minuta, hango ni falta. Zuei, zuei. Errege maguak esan aldo, errege maguak. Ni Gaspar, perdón, Gaspar. Ni Gaspar. Errege maguak. Zena. Baina Baltasar faltau, eh? Baltasar faltau, eh? Andoni nunda. Bal, saltado y se cayó. Esan egin zena. Se, katañok, katañok. Izan, zentro de dian petanka nahitxe gea. Ta petanka jolazten egin ala tibia eta perone fratura. A ver, explica ya zu pertsona batek nola ursileik entzide perone petankan jolazten. Honi galdete, honi. Ez beharra izan zen, ez beharra izan da. Berunezko bola honi botatzen dira baina eta tibia perone. Hala, gizda, hua. Ta urdun ez da etortzeko. Ba, etorri, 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 etor
Zer moz geha, orko? Ondo, ondo. Ibaño beto. Nik hemen galdera dakat. Zein da katerineko responsaulia? Ze urdoiaztikoa jaten lehen da puzkata bat, za lontxa oitako xerra bat, aurreko asteko asan gutxi jenez, eh? Ze hartu eta hola zuzten gehatu da. Bai, bai, nire gauzasko egin eskutan hartuta zuzten gehatu jenez. Nahiko adeu, beti igual. Ba, merito bauka, urte sasoi hortan tatutik jatu. Urte, oi, oi, oi. Ando ni pastile hartu alde. Bai, hartu alde, hartu alde, bai, bai. Eh, ridikulo nuntzi horre, eh? Se atreven zion dira ez paharizti. Bai. Zure bizin lagun batek esan digu, quinto den biziana, Jesus mai. Arek esan digu, dutxan zatze zenien, Benito Lertxondin abesti inkantatzen zezela. Oie egite alda. Bai, baldor bat ikasi eta... Baldor ba, eh? Nola da baldor ba? Nik egitik lari izan dakoa, eh? Baina, biharruzki jarez, eh? Biharruzki jarez, ez euria, euria. Nik saio antzako da kaldera. Salama leikun, saioa, eskuminak emezkitzu jamadi dena ez da egi. Baina, jamadi dena. Baina, eza jozo ekartzeko zea ura nio aberastu oitakua tomategin, earka gozo gozua gartzea. Ze jamani begia eta ze ura nio. Baina, saioa ez alda irango. Irungoa, irungoa. Gio nian gaski jatzen zan! Han iran, hartu zan! Han iran! Nik eka aldera baka ba urko. Bota. Zea... Baztina du! Baztina du! Ez da gani epizein, eh? Paketia jarritan lage! Bai, paketia zeintzili daukat. Egitea alda, urko. Bota. Komunean Tetris eitezola. Bane, bane, galdera bierik ezala. Bane, bane. Kazetarik launak baldin bauzkezu arrisku bi dauka. Entrevista iteizuela eta, karo, komunean zertan aitzen zea eta egia ezin esan, ze, karo, zu bakizu batek txintxo fama daukela, amona guztik hor txeo, gure mutila, gure mutila, eta egia nola esango ez bata, orduntxe ba, mobilean baneukan, Tetris joku bat, hartan aitzen nintzen, ordun, komunean zertan aitzen zea, eta bai, batzutan Tetrisan aitzen ez. Esaten, ma mobilak egin esaten nik bestela pieza luntzen, bai, nola aitzen, baina okerrak nola aitzen ez. Mobilak egin, mobilak egin. Andoni, hok beti olako burutazio egizatik zuen. Claro. Pieza L horiek nola egin egin. L-a... Lucia puta asko, mateu, hala. Baina, guztiak zaten. Bai, zai izatea. Ez izatea, horretaz. Arrazoi, enkajatzen zai izatea. Tako besteak bada hola iruki egiten duna, irukuntako hau ere. Horretuk errexagoak izago egiten. Oi, ba. Bueno, en fin. Bukatu aldeke. Bukatu aldeke. Ke asko. Tetrisa, zaina? Tetrisa, iso, Tetris. Tetris, enik ian burtilla oso oso imagina, nola ere izan da, nana. Endredo ematu bebestelare baino, Andoni, sila horta guantxe endredo eharra mamaruzuzu. Aizu gauza baina, emeste kalera bakatzen, saioan zako. Bota, bota. Saioa ikustetola, azte burutan da lanien ibiltzela beti informatibotan, eta denboa gutxi izango diskoteketan da ateatzeko, eta gizon honak bilatzeko, eta ni hemen ofrezitzen naiz, sekundino furundarena, elke desen furunda más rapido, telefonua, 6-6-5-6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 -
Eta, zentu de dien bizitne, deizuneako bakizu. Ingo izut bisita bat. Vale, txalde! Ai, ama! Segundino, deklaren zilein dula hemen txezu duzu zen. Baina, ofrentzitu nahi, zeo egin, zeo. Ba, oso ondo ofrentzitu zea, segundino. Baina, zeatien zezu eitxo egin programa bukau arte eta ala geho, alkarrekin gelitxu guztate, pixkar gotzeko. Bale, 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 dara organizatzen. Zaino, hau egin duzatzen zaizu. Ha, txikindia baina, dara Torko nahi ligau ingo zu saioa. Ai, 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 ai. Ez zen unbeaz behakin ligatuko baurrekuan, eh? Turko? Ez zer esango bazpare. Ni, bazpare. Turko? Zuton. Andoni. Bai. Zeu zein bat zuxil horrekin emendik aurrean, eh? Azte buruko minak eman barrizki guzun. Ez, ez, bate buruko minik, ez? Ike harri ondo basatze dut, gainea diru aite nahi gea. Zer nola da? Ba, ez entro de dian karrera egitek eutan. Ilegales, ilegales! Enfermerako jahute jamien guortxo ez dekean! Bai, bai. Horretza arra!
horaz, tola, bai, bai, bai. Diru bat, diru bat, eta pastillak, dazkau jokun, eta diru bat gutzeko eta pastillak garen txarretatea. Baina, silla de rueda zen karrerak, oi? Karrerak, bai, bai, nahi bat zuen txera, eta ningo deu. Bentsingo jubat. Txoak etxan lezen, ni naiz zentrodiako Schumacher. Zasatezuria. Bai, bai. Bai? Abuke harria, velozidade bat arrabateu. Nahi bat zuen txera, eta ningo deu, zuen jarri zuen bideo txoroitako batik. Bai, Zerta, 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 Batos, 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 Sekule ez diet, Jose Mari horrela, ikusi. Hain urduri ez. Ze pasatu zaio. Etzekin, pa! Guain etxeo zein gozin! Bueno, beti txarreako pentsatzen. Igual oteia tokatu zaio. Bai, da hortako, detxuko zigun, nosa jodido! Zertek ireta. Bai, ez badakizu, ez itzin! Zer de, Jose Mari? Zer de? Boitu zua, prekubotu apasaiat. Dios, azkeneko ordu etien ez dit, hostik, han! I, esan txase, oze, hemen ez gaiugi jaten ikuste etorrita! Algo izien jegin aukta. Ii, ara, oskorin kantere bolasten dek. Eona isilik, proren! Goizia jun lau, etxe atarin uste dute peligo hartzea eta antxe kontuatu nauk, ze guntzan, ne aniversari bona. Ke, donatu irabazitakoa? Ez kondu nintzenikua! Ta, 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 beste egizalak egizaten, tamborra mota eztea! Andri, ere alo, ostia, aztu zaila. Ba, hortako ditu edo guri? Hari, peru horrein bilera nukat, aferta bero utzi horre izan diat, horra? Ni garre bakin protologoa konbian non! Ze atzekaldian, ontsio bete zeiztikota! Na, favori, eskatu berri zuen ba, eh? Laundu galdia zue, handi, erreal hori ostean edo. Eh? Azkeneko bi urtetan aztu nintzen eta... Hirugarrengo naztu zeba zaiak, muturra izango izkit bila beteako etxan. Ba, ni eurek asuan, zera olerki erromantiko bat diatzi uniake. Eskerri asko inaki, baina goi ez tekne estilua. Jose bai, Jose bai, ikusi! Nea bai olako braga faja aragalatu nitxon, ikusi braga faga! Alisa albintre! Batatartzeko seksi jago egizautu izkit, eh? Ara, Jose bai, egin kasu niri. Behira ze ekoloka politia dituen hemen ordena gaioa sartuta. Ende kasu hilabo, amarreka hundia asonante, edo zinemako urtutzeko modu, eh? Seksi, mature, orgi. Ez dikinke ideo inaki. Me kabo en del burgo! Zein ibilida orain ere nire ordena gaioa pornografia ikusten! Bon, txoak eta guztieta, laundu goldia zure kapitalea jaizten errealo ostea. Bai, bai. Eka, gozen. Bai, bai. Eka, pasa aurretik ere. Biako, ja. Baina, baina, baina nondik zoaz, Loren? Hor bada bidetxi hor bat azkarragoa geratuko etu. Loren, hartza kaleta zetua, hotz ideik ementa. Seguru, ala, hemen diga ondo guazela? Bai, ba, haunitzetan eta horri nahu, sagardotik dipueltan, hemen ez zio kontrolik. Egi esan, ene zaretzen kontrolik ez egotea, hemen kontrola jartzeko boina berde izan beharra dago. Eta uitzartekin! Ba, hoi, militar klase bat, rango, eliteko rango bat. Asko faltan da, asko faltan da, asko faltan da! Ez, ez, hemen nik dela uste edut. Baina, Floren, nora goaz, hemen ikan?
Kale fazitio puta honegin siesta harra indigo. Izte hostia jeitz jaten. Etxe, ei, tomatia, eo, ketxu, zeh, hemen kriston pide zere! Bira, bira, nahi alde! Zartzak, kriston gozia, zekateta! Azabesti hau! Pute gozia, eo. Krema antizelulitik agatzeik hemen! Ara, ara, errazo ez minta. Egundoko modorra duka gainean da, hemen aspertzen ari naiz. Zaldako irratirik kotxe ontan edo. Bai. Jajazak! Igande arratsaldeko bostak eta hamabost minutu dituko, herri kirol kuadrilarik ezagunena desagertu da. Badira, hogei ordu ez dakigula zero Lasagastin, Azabal, Perurena eta Rufino. Txantza bilaketan lanetan da Bilba zarringuruan. Jose Mario Lasagastiren Andrian mezu bat daukagu. Jose Mai, zu Andrian naiz da bakitan ibertzaioko regaloa urtero azten zaizula. Baina igual zaio, igual zaio. Bueltatu zetxe. Etxian asko nahi zaitxuguta. Eta supertzia, hostia! Totana buru handi, hostia honen gatik! Tukolta! Bide txurrata, hostia, azkenio lo bena zei zango jo, oinez, bueltatzia, oinez! Ja, bineo, otzaiteik, eh? Eta koitxekin zein bat dugu, eh? Javi, etorri joek, bila! Bila! Ara, guazen! Zerrin da, mehatxeketa! Zerregalua? Zerregalua? Zerregalua gutxi, iru ezer zaizu? Neon ni, zerregalua! Zu, etxasartu hain horrein garbitxu, eh? Garbitxu, de dio! Ja, bino, kotxe milen orjungua, kotxe... Eo nahi xelek, Flora, neon nahi xelek! Horrena, garbitxu horretik, beste zotze garbitxu biet! Beste zotze, beste zerritxe hauen, beste bietxo ortein ez zehazia! Amita eben di, la hostia! Bato! Oso arrexea da, saioa azuriz egin otorri daizu burua, zen nahitxe... Torrente nahitxe egin akorda da, saioa. Bueno, egin behar oso arrexea da. Hemen txe, platon bertan, buelta bat eman, geho hortio eta pasillon barrena jun, eta tallerren beste buelta bat eman. Beize, honea bueltau, eta hemen beste bueltea eman, eta elmuga iatu barte. Eta guzti egun goe aurretik eta atxetik, moto 1 eta moto 2. Oso ondo, irintetan. Oik launtak behar dago, laundu. Pelota galditu, jela, opena dagoz, pelota eman. Bale, ba, oso ondo. Laundu, Bale, ba. Bueno, ba, hasingo gea, presaltza beurko. Bai. Iru, bi, bat, aurrea! Thank you.
Conduce su reguilla, ¿eh? Con hueso, tío. Conduce, contra los tres hijos, ¿vale? Así, hombre. Zuek Bilboa, albistegira, eta etorreko gara. Vale, vale. Guk asmatuko algenuke. Nik egu inzak esaten asko. Bueno, eskerrik asko nahi zuen arte. Zuei. Ondo izan, bale. Eskerrik asko. Zaino. Aio. Aio. Gure zailak ikusi nahi aldituzue, ikusi, toma faltzuk eta bitartian muxo hundi bana eta ondo izan. Ondo pasatzea, urrongo artea! Urrengo, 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 hartzik eta laurren, mentxe berriro! Dion, rubia eta kiki, Txabiko, odotik gure. Hora, gara fein ibilia nire ordenabrean pornografia ikusten! Gora, isimik da, ostia! Eske... Tripa de la voz ahí, tú que sonar. ¡Con la hostia!